hasi kontatzen, guain, saio berri din historia. Bueno, ez da saio berria, ez da? Ez, lehen hau zena, oain izena eta aldatu dio, bakizu, ilaski ikutzi egin gaitu, Antxonekin joan daura, eta hau zahoren filosofiari eta eutxiz, gure kulturari, sortzaileei, erakusleio bat eskaintzea, hoi da asmoa, eta hortxe, arratsaldero, solasaldik, gogoetarako, eztabaidarako, eta... Baina bakizu zertaz naun jabetuta, Joseba? Zuta biok ez dakiz zer daukan, baina fijatzen baldin bazea, ETV-ko programazioari begiratuta, gainontzeko guztiek aurkezten duen programa laguntzakin. Dana daukie pareja. Ilaskita Antxon, Maialen eta Xabi, gaur egunekoak denak badaukio, kiroletako pantaiakoa, eta zuta biok berriz bakarrik laguntzailei gabe. Nik ez dakito, inork ez gaitu maite. Julian Jantzine jarri ziote ja laguntzailea, zera, konkizen. Hoi horregatik, eta nik lehen pentsatun, inork ez nauko maite, eta gehi ikusen unen zuze horri ere bakarrik gaitzen zinala, esan, bueno, bintzat konsolatu aiz nerekin ordu. Hoi da. Ondo. Bueno, eta bertan, ze horutan ikusiko jau, ez dakit ordutegi aldaketa datorren? Ez, 10:10 gutxi izaten da, hortxe, behin albisteak eta bukatuta, bazkal ondorean, xistain beharrean, gero gau ez errepikatzen du, ETV-en errepikapenak izaten diala maiz xamar, eta gero bestela nahi eranene, nahi dutenean ikusteko modun, azkenean. Baina, it's okay, zer nahi dik esan zehazki, it's okay? It's okay da, Twitterren eta ibiltzen dianak eta, batzuk diaula ingenia handikoak eta izaten dianak, orduan, euskal txiolariak eta, hitz joku bat edo egiten dutenean, it's okay, traola erabiltzen dute, it's okay, inglesezko hori, euskerara ekarrita, it's okay, hola sortuta, eta iruditu zitzaigun, izenak berak saioaren filosofia ondo laburbiltzen zuela, zegoen gero hori nahi dugu, fiskatitzekin jolastu, eta horren ingurun sorture hitzekin. Babetu zakagitu bat esango da niguen. Ja, euskaratu nahi dezuela eta aurra ziakela okei hori, hitz ozeta jarri berzuat. Ozeta? Bai. Ozeta. Ondo ziok. Ondo ziok. Baina, oi guk horrek esatea... Ozeta esan behar dala, ozeta. Bai, euskaldun nago, arrazoia duzu, baina, oi guk horrek esatea ez dakit, elegantea izango da, ez? Oi ikuslek esan beharko gue, ondo zioken no ez? Baina, bueno, nondik noa jote, berta jutea saioa, eta nola dijoa saioa? Bueno, kontua izaten da, batez ere guk eskaintzen diona gure sortzaileei, idazleei, abeslariri, aktorei eta da, patxada zaritzeko tarte bat. Bakizu, bestela presak eta ibili beharrean, telebistane, zuk horre sukaldean bakizu zer dan, batzutan azkarraitu, labean, horre kazuelane bor barrunak izan, betire beste grazi badauka, ez? Orduan gure saioak patxada hori eskaintzen du, ez? Etorri, lasai haitu, eta azken finean, balorean jarri. Eta egiten dugun horren gainean, ze, bakizu, pandemian garai batetik eta bagatoz, eta oantxe dana kolokan jarri deu, gauz asko ez baian, ez? Benetan zeini eskaini diogun garrantzie, zeini eskaini beharko genioken, gogoetatxo bat egin, ez? Patxada sartu eta horren gaineko gogoetain. Ze, ona.